Egun ondan hori, ni Nerea Gorostiola naz, eta aurkezpen honegaz gurotxu eta purbet erakutsi zein izen da nire ibilbidea, eta zelan heldu nazen psikologo izetetik gaur egun neurozientziako kognitiboaren mundu honetan egotera, ez? Ni Deustoko unibertsitatean sartu nintzen, psikologia ikesten, danok dakigu zer egitearen erabaki hori hartzea ez dala oso erreza, ez? Nire kasuen ez da argi eukin euela, baina zehosek barruen bai esate osten psikologia zela nire bidea. Orduan, sartu nintzen, eta hor barruen egonda, Amaiak azaldu dauen moduen, ikusi nuen arlo oso desberdinek dauzela, psikologian. Nire zuen beti izen diren neuropsikologia eta osasun psikologia atentzioa gehien deitu doztienak. Osasun psikologia da, hori, danok esetzen dugun terapeuta moduko hori ez, eta neuropsikologia da balderdirik biologiko hauena, eta azkenan egiten dana da gure garuna eta gure jokabiran arteko harreman hori aztertu. Neuroanatomia asko ikusten da, eta bueno. Amaitu neuenean, esan nuen, oin zer ingo dut. Osasun psikologia gure badozu izen, egin aldozu edo masterra, general sanitarioa, azaldu egin deuriena, urte bat eta erdikoa, baina arlo publikoan lan egin gure badozu, egin behar dozune da pirre. Danok esetuko dozuen medikuen mir hori, eta pirre da bardine baina psikologiarako. Da, urtean baten egiten den azterketa bat, eta gero plaza ateraten badozu, dekozuz 4 urte formakuntza egiteko. 4 urte horretan, pasetan zara arlo edo desberdinetatik, ikusten dozuz nahazmendu desberdinek, agudoetan, zentro de salud mental, ikusten dozuz hori elikadura nahazmenduak, edo drogo menpekotasuna, eta da formazio aldetuk oso formakuntza aberasgarri edala. Orduan nik esan nuen, nik usten az ospitale baten lanean, nik gure dut hau. Orduan, zer egin neuen, psikologia amaitu baino apurbeta aurretik, apunte nintzen akademia batera. Eta sartu nintzenean ara esauztien, hau ez da broma. Hemen hasi bazara, egunean 8 ordu sartzen, ikesten, gero hilak pasetzen direnean sartu behar dozuz 10 ordu, eta maieran 14 ordu inguru. Karo, niri hori esauztienean esan nuen, hau da beldurre sartzeko, inok ezin dauzik ezi 14 ordu egunean. Spoiler egie da, jenteak ikesten dau pilo bat, kompetizio oso handie da, eta hemen gure notxuen ipini apurbet, zuek ikusteko, urtean presentetan garela 1000 eta piku pertsona, eta plazak oso gitzi dire. Azkenen urtean egon ziren 221, eta badoaz apurke gorantza barkatu ikusten duzuen moduen, baina ondino hori, 1000 eta piku pertsonetatik Espainia mailan 221 plaza. Oso zaila da plaza ataratea, baina, esan behar dut bebai, nik pilo bat ikasi zen dutela prozesu honetan, egon nintzen 5 urtez ikesten, eneuen plazarik lortu, baina hori, psikologiaren inguruen ikuspegi superzabala dekot orain, eta enaz bape da mutzen. Ege da bitartean, esan nahuela, konpagine beha dut zehosegaz, eta esan nahuen gurotik ezi neuroko masterra, eta nahuen distantzian. Eta, ja 5. urtean, esan nahuen, zer ingo dut, hau ez da urteetan, ja enaz hori ontsu hau ikesten, orain zer. Eta hor sentidu nintzen oso galdute, eneuen jakin, eta momentu horretan lagun batek, psikologiako lagun batek esauzten. Entzun dut BCBL-etik urten dala, doktoraitza egiteko plaza bat, neuron inguruen, intereseko jatzuta nik eneuen jakin, zer zan BCBL, SBS. Eta hasi nintzen ikusten, eta ikusi neuen BCBL dala punta-puntako zentro bat, egiten dauela la mundu guztiko jentea, proiektu ikusi neuen eta guztiatan pilo bat, eta nik karrerako 4. urtean jasi nintzen ikerkuntzan bebai sartu nintzenan ikerketa talde baten eta guztiatan asko. Baina esan hola ni printzipioz primeran eukin neuen, buruen eukin neuen ideia bat. Eta esan neuen, botako dut. Ez tozti hartuko, baina ametzeitea bada bainik da, ez? Eta pasen eusen faseak, entrevista bebai, eta aukeratu izan nintzen. Orduen gaur egun hau, hemen neurolinguistika eta fasiako taldean, honek dire nire bi direktorak, Simona Bantzin eta Abraham Martin. Hau da nire taldean, nire taldekideak, eta nik ikertzen dut iktusaren inguruan. Zer egiten dugu, iktusa pairatu ostean, hizkuntzaren berreskurapena zelan ematen da ikertu. Nire egunerokotasunean nauan Kruzeseko ospitalean, astean 3 biderrez edo joaten naz, eta nau neurologiako plantan pazienteak ikusten. Ni beti ikusi izena psikologo moduen ospital baten, eta oin, esperoen neuen bide batetik, baina ospitalean nau, pazienteakaz. Eta hori, gure notxuen apurbetzueri transmitidu zen, danok sentidu izan garela galduten onoz, normala da, paseko da, dan hori pasetan jaku. Bigarrena, hasieran porrot baten moduen o frakasu baten moduen ikusten dugune, adibidez, nik esan 5 urte hau ikesten eta ez atara. Horrek ero ondozten nirik gaur egun hauen lekure. Orduen, nik gaur egunen hauen aldatuko emondoten pausu bat bez, egi esan, ze gaur nazen hau horregaitik naz.
Eta bebai gure dotxuet esan, hori, hartzen dugun pauso guztiek eraten gaituela gauzen lekure. Eta aukerak agertu iten direla bidean, bai egia da prest egon behar garela aukera horrek ikusteko eta aukera horrek hartzeko. Eta lan egiten dauenarentzat dana heltzen da. Eta amaitzeko, aurkezpen hau preparetan egon nintzen bitartean, bururet horreia eta zelan DBH-ko laugarren mailan ni presente nintzen klasekide bategaz txapelketa batera, teknoskopioa ditzen dana, eta txapelketa horretan egiten gendun berba arteriosklerosiaren inguruan, eta arteriosklerosia iktusagaz oso lotute dau. Orduen, pentsetan egon nintzen, ez? Guzti hau, nik pentsetan nuen baino asko sarina heldu hasi izan, ez? Eta, onarten nire historia eta eskerrik asko entzutearren.